Eraztun Morea. Gaur, Eraztun Morean ezagutuko dugun kirolaria Alice Milliat. Emakumeek 20. Mendearen hasieran kirol gutxi batzuetan har zezaketen parte Olimpiar Jokoetan. 1900. Urtean 1000 kirolaritik 22 inguru ziren emakumeak. 1920. Olimpiar Jokoetan emakumei atletismoko probetan parte hartzea debekatu zien. Hori ikusita, Alice Milliat atleta bretoiak emakumeen Frantziako Kirol Federazioa sortu zuen lehendabizi, eta gero, emakumeen nazioarteko Kirol Federazioa. Emakumeen Olimpiar Jokoak antolatu zituen, lau guztira. Aleginak fruituak eman zituen, emakumeen atletismoa sartzea lortu baitzuen Olimpiar Jokoetan.